Urtarrilak 30 gaur asteartea da, asteragoaz egunak utzizko albisteekin. Aldaketarik ez Nafarroako Ahalduguren bozeramaileen artean, momentuz behintzat, atzeratu egin dute Ahalduguren bozeramailia aldatzeko eskariaren erabakia. Txosten juridiko baten zain gelditu da parlamentua. Ahalduguren krisia gobernuan izan dezaken eraginagatik kezkatuta daude gobernukideak. Lauko gobernuak babes adierazi dio Patxi Zamorari, kontuz elkarteko eledunaren kaleratzerari buruzko azalpenak eskatu zituzten atzo, geroa bai EH Bilduk Ahalduguk eta Ezkerrak. Selekta Nafarroako langileek elkarretaratze bat egin dute enpresak aurreikusitako 12 kaleratzeen aurka. Burlatarrek jaietan bigantxak izatearen alde bozkatu dute. 78ko Sanferminak oroitzeko monumentua jarriko dute Iruñan. Iruña hiria beste modu batera ezagutzeko mugikorretarako aplikazio bat aurkeztu du Iruñako udalak. Joare soinuekin erabat murgilduta jarraitzen dute Malerrekako ituren aurtitzeta Zubietan. Atzo Zubietarrak iturenera joan ziren aurtitzen geldialdia eginez, gaur ordea kontrako norantzko eginen dute. Aldaketarik ez Nafarroako Ahalduguren bozeramaileen artean, momentuz behintzat, atzeratu egin dute Nafarroako Ahalduguren bozeramailea aldatzeko eskariaren erabakia. Orain txosten juridiko baten zain gelditu da parlamentua. Nafarroako parlamentuko mahaiak astebete atzeratu du Ahalduguren bozeramailea aldatzeko eskariari buruzko erabakia. Txosten bat eskatu dio Ganberako zerbitzu juridikoari auzia zuen iritzia jakiteko. Taldean gehiengoa direla baliatuta, zuzendaritzarekin kritiko diren lau parlamentariek bozeramailea aldatzeko eskatu dute. Mikel Builen ordez, Carlos Couso jartzea proposatu dute. Builek idatzia aurkeztu du aldaketa horren kontra egiteko argudioekin. Agirian dioenez Nafarroko Ahalduguren barne araudiaren arabera, zuzendaritzak izendatzen ditu eledunak beti ere Kontseilu Herritarraren babesa duela. Hortaz, erabakia hartu ahal izateko txosten juridikoa eskatu du parlamentuko mahaiak. Alderdi batean barne araudia taldeek euren burua antolatzeko duten eskubideari lehenesten ote zaion ebatzi behar dute abokatuek. Eta albiste honekin lotuta eta Ahalduguren krisia gobernuan izan dezakeen eraginagatik eskatuta agortu dira gobernukideak. Mikel Builen esanetan itun programatikoari eustea da lehentasuna. Lauko gobernua osatzen duten gainerako taldeek, hau da, geroa bai EH Bilduk eta Ezkerrak kezka agertu dute krisiak exekutiboan eragin dezakeen kalteagatik eta liskarra konpontzeko deia egin diete Ahalduguko kidei. Builen esanetan itun programatikoari eustea da Ahalduguren lehentasuna. Geroa baiko Koldo Martinezek azaldu du kezka baduela eta Ahalduguk 7 egun hauek adostasun bat lortzeko baliatzea gustatuko litzaiokela. EH Bilduko Adolfo Araizek ere aldaketa lehenesteko deia egin die. Kontrara, Ahalduguren bozeramaileari buruzko ebazpena astebetez atzeratzeko erabakia txarretsi du UPNek EH Bilduren nahia delakoan. Alderdiko zuzendaritzak Laura Perez, Nafarroako Ahalduguren idazkari nagusi ohi eta parlamentaria botatzeko erabaki zuen urtarrilaren 19an Ahalduguren kode etikoa urratzea egotzita. Perezek salaketak ukatu zituen eta bere kontrako espedienteari eutsiz gero auzitara joko zuela iragarri zuen. Lauko gobernuak babesa adierazi dio Patxi Zamorari, kontuz elkarteko eledunaren kaleatzeari buruzko azalpenak eskatu zituzten atzo, geroa bai EH Bilduk Ahalduguk eta Ezkerrak. Kontuz elkarteko eledun Patxi Zamoraren kaleratzeari buruzko azalpenak eskatu zituzten atzo, geroa bai EH Bilduk Ahalduguk eta Ezkerrak. Geroa baiko eledun Koldo Martinez salatu zuen 32 urteko lan ibilbidea eten dutela inolako azalpenik eman gabe. Adolfo Araiz EH Bilduko parlamentariak berriz salatu zuen kaleratzearen atzean arrazoi politikoa daudela eta mendekoa nahi izatea egotzi zien Nafarroako garai bateko agintariei. Ildo beretik jo zuten Ahalduguko eta Ezkerrako kideek ere, azken hori hartarazi zuten kontuz elkartearen lanagatik zigortu nahi izan dutela Zamora. Zamorak berak zehaztu zuen lau alderdiekin elkarlanan ari direla, bere kaleratzearen nondik norakoak argitze aldera. Eta aurrera eginen dugu albiste
usteekin, Selekta Nafarroako langileek elkarretaratzea egin dute enpresak aurreikusitako 14 kaleratzeen aurka. Selekta Nafarroako langileek elkarretaratzea egin dute enpresa egiten ari den enplegua erregulatzeko espedientea salatzeko. Espediente horren bidez 14 langile kaleratu nahi dituzte eta lanean jarraituko dutenen baldintzak kaxkartu. Kafeak, edariak eta jakiak ematen dituzten makina automatikoekin egiten dute lan Pelikan Roach eta Selekta enpresek. Iragan urtearen bukaeran bigarrenak lehenbizikoa erosi zuen eta fusioaren ondorioz enplegua erregulatzeko espediente bat proposatu zuen. Egoera hau salatzeko hainbat mobilizazio egiten ari dira. Burlatarrek jaietan bigantxak izatearen alde bozkatu dute. Astelehenetik igandera izandako herri galdeketan 1853 herritarrek parte hartu dute eta horietatik 993 eman dute aldeko botoa. Burlatako jaietan bigantxak izatearen alde bozkatu dute pasaden astean egindako herri galdeketan. Alkatetzak emandako datuen arabera 16 urtetik gorako 1853 herritarrek parte hartu dute herri galdeketan. Hau da, erroldaren 11,8ak eta horietatik 956 alde bozkatu dute. Hau da, 151,71 eta 887 kontra. Txema Nobal alkateak balorazio positiboa egin du, haren esanetan antzerako galdeketak egin diren beste herrietan ere parte hartze maila antzekoa izan da. Hala ere onartu du parte hartze kultura sustatu beharra dagoela horrelako galdeketetarako. 1952tik bigantxak egon dira Burlatako jaietan eta gaur egun 13.000 euroko kostua dute. Bigantxei lotuta Iruña herrian egiten den laugarren galdeketa da Burlatakoa, Badainainen eta Uharten ezezkoa nagusitu zen eta Noainen ostera baiezkoa. 1978ko San Ferminak oroitzeko monumentua jarriko dute Iruñan. Poliziak eraildako Germán Rodríguez gain gainontzeko zauritua gomentzeko monumentua izango da. 1978ko San Ferminetako triskantza herriaren memorian geratzea. Hori da San Fermines 78 gogoan plataformaren helburua eta horregatik Dora Salazarren eskultura jarriko dute Zezen plazaren inguruan. Orduko uztailaren 8an poliziak eraildako Germán Rodríguezen erailketa oroitzeko oroitarri txiki bat existitzen da egun, baina Rodríguez gogoratzeaz gain zauritutako guztiak omendu nahi dituzte. Alde batetik, gaurtik uztaila arte egin behar ditugun sensibilizazio jarduerak aurkeztu, programa osoa, eta bigarrenez, eta horregatik dago hemen Dora Salazar, bat konkretua. Zezen plazan inguruan jarri behar dugun monumendua, uztaila horren biktima guztien oroimenez. Ez dugu hitz egin nahi bakarrik Germani buruz, baizik eta ze suertatu zen eta biktima guztiei buruz. Hau denetaz hitz egiteko, hemen gaude Dora Salazar, Elena Bengoetxea eta ni neu Xavier Barber. Udalaren baimena dute, orain, crowdfundinga eginen dute eskultura finantzatzeko, 2 metroko altuera izanen du eta brontzez egina egongo da. Eta Iruña beste modu batera ezagutzeko mugikorrerako aplikazio bat aurkeztu du Iruñako udalak. Iruñako udalak hiria ezagutzeko modu berri bat proposatu du. Aplikazio bat sortu dute hiriko harriesietan barna eramanen gaituena. 15 geraleku izanen ditu. San Bartolomeko gotorlekoa, Labriteko baluarte, Barbantzaneko apezpikoaren erronda, Redineko baluartea, Zumalakarreko atea, Izotz putzua edota Nafarroako artxibo orokorra. Leku horietan guztietan gainera, totemak edo informazio panelak ere izanen dira, 5 hizkuntzatan, gaztelaniaz, euskaraz, ingelesez, frantsesez eta katalanez izanen dira, eta baita entzumen edo ikusmen arazoak dituztenentzako ere egokitua. Soinuekin murgilduta daude Malerrekako Ituren aurtitz eta Zubietarrak. Atzo, Zubietarrak Iturenera joan ziren bisitan, eta gaur kontrako noranzkoan joango dira aurtitzen geldialdia eginez.
Malerrekako ituren aurtitz eta Zubietan inauterietan erabat murgilduta daude. Zubietarrek ituren darrei besite egin zieten atzo aurtiztik pasatuz. Gaur errepikatuko dute erritua, baina kontrako norantzkoan. Ituren darrek Zubietarako bidea hartuko dute tartean aurtiztarrekin elkartu ondoren. Eguraldiak gaurkoan ere lagunduko du. Baina besta giro honen atzean bada zerbait. Ituren herriaren sarreran errespetua eta ez grabatzea eskatzen zuten pankarta bat zegoen zintzilika, eta udaletxeko atean ez dira kazetariako onartzen zioen oharra zegoen paretan. Ez zen atzoko ilun bakarra izan, ETB-ko kamelarari batek mozorro batzuek arekin izan zuten jarrera salatu zuen Iturendik bueltan. Goazen orain eguraldiaren iragarpena ziren ikustera. Onaldiak momentuz jarraipena izango du, kostaldean belainoekin eta barnealdean laino itxiarekin ernatuko bada ere eguna, eguerdialderako eguzkiak xurgatu egingo ditu. Arratsaldean urdina nagusituko da, ilunabarrean, kostaldean berriro ere, belainoak ugarituko dira. Giro hotza izango da goizean, barnealdean zeropeko balioak neurtuko dira. Arratsaldeko lehen orduetan 12-15 gradu artean kokatuko dira termometroak. Goizean ia ez da haizerik sumatuko eta arratsaldean ukituko haize leuna mugituko da. Asteazkenaren lehenbiziko partean ez da aldaketa handirik espero eguraldi kontutan. Giro hotza izango da hasieran eta zenbait tokitan lainoa eta lanbroa sortuko dira. Eguerdian giro eguzkitsua eta epela izango dugu edonon. Temperatura maximo atseginekin. Egunaren bigarren zatian hegoaldean ildo beretik jarraituko du eguraldia, baina ipar isurialdean iparraldetik finkatuko da haizea eta ilunabarrean lainoak ugarituz joango dira. Egunaren amaieran zerua lainotsu geratu arte. Aldaketaren lehen zantzuak izango dira. Urtarriak 30 gaur asteak behar goazen egunak utzizkun albisten errepaso egitera titularrekin. Aldaketarik ez Nafarroako Ahalduguren bozeramaileen artean, momentuz behintzat, atzeratu egin dute Ahalduguren bozeramailea aldatzeko eskariaren erabakia. Txosten juridiko baten zain gelditu da parlamentua. Ahalduguren krisia gobernuan izan dezaken eraginagatik kezkatuta daude gobernukideak. Lauko gobernuak babes adierazi dio Patxi Zamorari, kontuz elkarteko eledunaren kaleratzerari buruzko azalpenak eskatu zituzten atzo, geroa bai EH Bilduk Ahalduguk eta Ezkerrak. Selekta Nafarroako langileek elkarretaratze bat egin dute enpresak aurreikusitako 12 kaleratzeen aurka. Burlatarrek jaietan bigantxak izatearen alde bozkatu dute. 78ko Sanferminiako oroitzeko monumentua jarriko dute Iruñan. Iruña hiria beste modu batera ezagutzeko mugikorretarako aplikazio bat aurkeztu du Iruñako udalak. Joare soinuekin erabat murgilduta jarraitzen dute Malerrekako ituren aurtitz eta Zubietan. Atzo Zubietarrak iturenera joan ziren aurtitzen geldialdia eginez, gaur ordea kontrako norantzko eginen dute. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arretagatik eta arratsalde honetan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak.
Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.